Kaixo herritarrok, egun gogorrak, egun zailak, koronavirusarengatik, COVID-19ak, krisi egoera batetara ekarri gaitu Urnietara. Baina Urnietarrak zorionez erantzun ematen ari gara, baina hor jarraitu behar dugu. Eskerrak eman behar zaizkizue herritar guzti hori, orain arte jaso dituzuten neurri guztiak betetzeeko erakutsi duzuten jarreragatikan. Baina ezin gara deskuidatu eta jarraitu mesedez neurri horiek betetzen. Udalak lanean jarraitzen du, erabakiak hartzen eta erabaki horiek gauzatzen. Zentzu horretan aurreko asteetan komunikatu dizugu ze gauza egin ditugun, aste honetan berriz hainbat gauza berri egiteko prest gaude. Lehenik eta behin, herritarrekin gaur egun oraindikan jende aurreko lana daukaten herriko komertzio guztietan, bai denda, bai farmazi, bai banketxe, bai dena delakoak, okindegitan eta bar, nolabait ere autobabeserako gutxieneko materialak banatu dizkiegu langileei. Zertarako bi helbururekin. Batetikan, langileak beraiek babestuta egoteko, eta bigarren hain zuzen ere, denda horietara doazen herritarren segurtasuna bermatzeko ere. Bestalde aipatu nahi dut, Urnietako gizarte zerbitzuak, lan asko egiten den departamentuak, nola herrian bakarrik bizi diren adinekoei telefonoz banan deitzen ari zaiela jakiteko zein diren beraien beharrak. Eta behar horiek jakinda, gero nola erantzun. Bai jana eramaten, edo medikamenduk eramaten, edo edozein laguntza emateko. Zentzu horretan, kolektibo honetan egon daiteken herritarren batek beharren bat izango balu, jakin beza, 943-00-834 telefonora deitu beharko duela. Gizarte zerbitzuetako telefonoa da, eta ara mesedez deitu behar guztiak dauzkaten edozein herritarrek. Bestalde, aipatu beharra dago baita ere, eskertza handi bat eman behar dela, egun hauetan, bai udaletxera eta besteen balekuetara, deitzen ari diren bolondrez lanean egon nahi duten Urnietar guzti horiei. Eta gaine bolondresak lan guztiek egiteko, bai, aipatu bezala nagusiek dituzten behar horiek erantzuteko prest dago jendea, baina era berean baita ere, epiak, maskarillak egiteko ere gabezia handia egondikan aurreko egun hauetan, jendeak deitu du beraien jarrera eskainiz maskarillak egiteko. Momentuz bi mezu, batetikan eskertza, eskerrik asko, kontutan hartuko zituztegu eta zerrenda horretan zaudete, baina bigarrengoa momentu zerbitzuek beteta dauzkagu. Hornik eta badauzkagu materialak eta jendearen beharrak erantzuteko bideak. Hori bai, krisi honek datozen aste eta iraungo duen bezala eta beharrak berriek izango diren bezala, zuek ere kontutan hartuko zaituztegu, zuen beharra izango dugulako eta. Beraz, amaitzeko mezu positibo bat, orain arte ondo egiten ari gara, ondo egiten jarraitu behar dugu, baina guztion ardura da. Guztion denon osasuna dago kontutan. Beraz, ongi egin nahi bali badugu, guztion erronka da. Zuek eta gu ere bai. Mila esker.